Orden pizka eta trebeza jarraituko dut, azkena trikitixa bat joko. Nere amama Legazpiarra da, Brinkola auzoko Agerrezabal baserrian jaiotakue, eta baserria handi bada, bi bizitzakue eta aldameneko bizitzakuek ziren Kristina eta Angel, biak oindala urtebete gutxi gora bera hildienak, eta, nunbait nik salerik edo fan number 1-ik baldimanekon hori Kristina zan, eta, trikitixa asko jodot etxe hortako zukaldien, eta trikitixa honen letrak Kristina antzako. Kristina lauertxo hauek, zuhoroitutzeko dira, zukuntzitako oroitzapen guzti horiei begira. Ozen kantatuko dugu, begiratu zurrupira, letra hauek iriz daitezen, zu orain zauden tokira. Lanerako beti gertu, hartu zardeta eskuare, ardiekin gora eta bera, baratzean etengabe. Bizi zeinen bitartean, etxe hartako zutabe, zer litzateke baserria, zu bezalako hori gabe. Zaitasun, famili bat sortu eta elkarrentzat laguntasun, 50 urte luze zenare eta bide lagun. Doinuen bidez, bera gogora ekarriz, Agerrezabal baserrian, utxune handi bat nabarriz. Beti oroituko dugu, humorez alaita irriz, izarren irrean dantzatuz, elkartuko gara berriz.